2005ko uztailaren 7an Sanferminetan sortu nuen internet zerbitzu bat, batez ere kasumekia.com proiektu batetzeko. Horrean horrean bazuden beste ide batzuk, hondikan gauzatu ez denak, ez da gauzatuko dian, baina horrengoz kasumekia.com-ekin gauzatan. Behin hori sortuta, basumokio oinarritu ginean, ikusotun zertzoko merkatuan, eta mitigeramas.com zian proiektu nagusia, horrein gaur egun ere, eta oinarritu ginean lokalizazio batean, arrakastatua zen webguneak eta sektore bat euskaraz zerbitzuri batean. Jaiotza 2007ko otsailaren 14 izan zen, San Valentin egunean, berriako kontrazalean azaldu zen, txakurra pasatzen egintzala martzan xakerrak izan dituztian Radio Euskaditik, eta egun horretan 1000 bisita izan ziten. Ordu ezkero, zoritxarrez, ez du horrelako egunik izan, baina neko etxurru egin. Basikoki, mediatikoki arrakasta majo izan du. Euskara sarea bisexua, bazkaren badauka bere gantxoa, eta leku desientetan ateralea honi guztitza egiten. Hala ere, badago kontra, mediatikoki alde bari badauka ere, kontra badauka komunikazioan zabantzerako garaian formato klasikoa. Ez da erresa, jendeak esaten bikoteatu batu dut kasumetia.com, edo bikoteatu batu dut interneten. Hor badago indikan horrelako zerbait, eta gure komunikazio modua batez ere goen da Google AdWords eta sare sozialak. Evoluzia, aktidetzatan, hori ikusten ez 2007an bosten aktidetzak irasi ginean, 2000an genitun behatzireun, eta urte beten azkeneko urtean biko ez dutuz ez da hori. Asko izan daiteke, baina badago merkatu potentzial oso handi bat, tiara Euskal Herrian zenezke, digamos, baina aktidetzak potentzialki. Espainian, Estatu Espainiarrean, gutxiko labera dira, 5-6 milioi erregistro bakarra. Bai, daude 6 zortzi, baina bat daria, meeting.com, leku batean baino gehiago aktidetzutakoak. Euskal Herrian, xabesan internetak eta euskaldunak, izan daitezke, 1000-tik gora erregistro potentzial. Denok kontatu izan 2000-2010 bikoiztuzan aktidetzak, eta batez izan zen diseinu aldaketa batekin. Hasierako diseinuak izan zituen bere eremuak, horretaz konturatu ginen eta diseinu berri bat atera duen 2000-an. Zaten gara bi urtero diseinua berritzen, hau 2000-ko oso goza txukuna da, 2000-an zigurrenik ateratu da. Arrakastaren arrazoiak webguneak orokorrean ezkaixo maitea, eta orokorrean ditu gintzen. Betiko, teknika klasikoak izan daitezke, taberna, alkohola, informazio falta, eta hortikan suertatu daitezkeen arazoak edo txabantaiak. Batez ere, ukazioari presioa, denbora falta. Hor badauzkagu, ligatzeko era tradizional horretan mugo horiek ez. Eta badago beste segmentu oso importante bat dela, adinak momentu batean, momentuan ligatzeko aizialdiko parte hori izan zen. Behin bost izan daitezke bikoteekin banatu, gatzen zen kuadrilla dauka bere bizitza egina, etxea eta batean ateratzen, eta hor mugatzen da. Horrek laguntzen du teknika online deitin hauetan, esteko informazio gehiago dukazu, 2000 pertsonako taberna bat azkenean webgune hau, adinak 75, 30 daude erregistratuak, eta badau aukera esateko beretan sentitzen, ez? Ez dago, webgune horretan notaztu batez ere, denbora lasai, gauzak esateko, lasai komunikatzeko, etxekikan, esori gabe, e-mail bat bialdu ezakezu, eta hori egiten du jendeak, 10 mutilaiko, 20 mutilaiko, 20 esker, e-mail berdiak asoko gako, txoka berdiak bialdu azpera, eta bukaziorako betur gutxiago da beretan. Zu behatzen imoten behatzen dutxazu gogei duzu, eta ez duten antzuten edo. 2000 akidetza, bi gizonezko emakumezko bat, adintartea hogeiten ezortzi hogeita amasei, bat azbestek ipuzkarrak batzez ere, eta azken hilburu horretan hilurtez zahartu da gutxiko gara hogeita mazazpik horretan. Topiko batzuk, bai esemanitako topiko ez da ligatzen Euskal Herrian, nire bitziz topikoa betetzen da. Eta zer betetzen da, bani ustetan txiki bagera eta jendeak bat dukal, txabiladora, kompleko hile bat duzera ez horiek. Bueno,
diapositio irudirentzat. Etorkizuna, batez ere akordio komertzialak lortzea, eragile nagusiekin, online eragile nagusiekin, sare sozialak erabat, eta aplikazioak. Mugikorra, Grindr, aipatu da Iuri, eta Android, geolokalizazioa, eta